Arralde zoragarria, kirol pixka bat egiteko. Hemen txura. Kobratu biona, ez. Ez, lasai. Kevin egon bidatu nau. Bai. Bueno. Beste batean izango da, eh? Bueltak. Bueno, agur. Zer gertatzen zain Jordirekin? Zerrez? Ez diat oso gogoko. Manere tipo jatora iruditzen zaidan. Ez bai jeloskor egongo. Zakadarri jo. Barruko arropa berezia? Ba, hor dago, baina ez dakit ikusi dezakezu. Ja, seguru ez. Ia zer dagoen hemen? Uau! Ze polita! Germani izugarri gustatuko zaio, seguru. Hala, espero dut. Ezkontza ospatzeko bildu gara, Jainkoaren etxean. Nik Mimik, zu German, senartza hartze zaitut. Eta osasunean eta gaixoaldian, beti maiteko zaitut, heriotzak banatzen gaituen arte. Nik Germanek, zu Mimi, emaztetzat hartzen zaitut. Eta osasunean eta gaixoaldian, beti maiteko zaitut. Heriotzak banatzen gaituen arte. Azken aldian arraro zabiltza. Zeo zer dizu? Ez dago arazorik, txorakeria izan zen, Koldoren autobusak istripua izan du. Nola dago, Koldo Agirre?